Eta gaurkoan disko baten aurkezpenarekin aurrera eginen dugu, Xabi San Sebastian abeslaria hementxe dugu, Zuhaitzak ez du beldurrik disko berriaren aurkezpena hementxe xaloan izateko. Arratsaldeon. Arratsaldeon zego. Eta ongi etorri, Xabi. Eskerrik asko. Bueno, konta iguzu, Zuhaitzak ez du beldurrik. Zer dela eta aukeratu duzu izenburu hori laugarren diska honentzako? Beno, Zuhaitzak oso eredu polita iruditzen zaizkidalako, gauza askotarako. Berain sustraia dituzte, beraien enbor sendoa daukate eta azitzeko gaitasuna daukate adarren bitartez, eta, bueno, Zuhaitzak imitatzen jarri nahizenean mendian, hori iruditu zaitz, beraik bildurrik ez daukatela. Oso harreman zuzena duzu Zuhaitzekin, natura gustoko duzu? Batzutan bai, oso gustuko dut, bai. Eta gainera, bueno, ikasteko leku bat iruditzen zait natura, bai. Hortxe aurkitzen duzu askotan inspirazioa? Bai, zehazki disko hau egiteko gehien bat mendialdean jaso ditudan ideiak jarri ditut gero kantuetan eta hitzetan, eta bai, azken egurtetan denbora asko pasa dut, naturan. Naturan, baino, bueno, ni hiritik nator, ni naiz pasarrikoa, ni hirikoa naiz, eta, bueno, uste desberdina dela ikuspuntua, hiritik mendiruntz joanez asko ikasi daiteke, eta bai, azken urteetan denbora asko pasa dut, refleksio asko egin ditut, ideia asko atea zaizkit hortikan, eta beno, hemen daude. Oraingoan, laugarren diska kaleratuko duzu, noiz hasi zinen diska hau grabatzeko ideiarekin, eta erabaki zenuen, bueno, laugarren diska bat aterako. Bai, beno, ideiarekin iaia aurrekoa kaleratu nunetik. Ordutik ja, azte naiz pixkatu hurrengoan pentsatzen naiz, eta, bueno, beti disko bat kaleratu ondoren, hor dia urte pare bat edo, mugitzen dituzula diskortako kantuak, baino beti dago buruaren zati bat ja hurrengo pausoan pentsatzen, eta bai, azkeneko hiru urte terdiak hemen hau naiz buru belarri. Beraz, denbora hartu duzu, ez? Denbora hartu dut, bai. Beno, badaude aldaketa handiak aurreko diskoarekin alderatuta, eta horrek bere denbora behar zuen. Nahiago duzu denbora bat utzi, ez? Badira musika munduan aritzen zareten hon artean, batzuek badirudi roskiak bezala ateratzen dituztela diskak, beste batzuek, ez? Nahiago duzu, ez? Denbora bat eman eta... Ez dakit ala nahi dudan, ala ez, baina alatea zait beti. Bai, disko batetik bestera, beti pasatzen dira 3-4 urte, eta oraingoan 5 izan dira, pixkat joan zait, bueno, gehiago izakit, ala sortu da. Oso, nun egin dituzu grabazio lanak? Begira, bateriak eta bajuak Berriozarren grabatu ditugu. Begira. Bai, Josu Arbitiren Drum Group estudioan. Eta beste guztiak, ahotsak, gitarrak, grabatu ditu teklatuak Hernaniko Xaturrenera estudioan. Eta zema denbora eman duzue grabazio lanetan? Bateriak eta bajuak 3 egunetan egin zituzten pipa egin genituen. Ni ahotsa eta gitarrekin denbora gehiago pasa nuen, bai. Eta beste 2 aste eta piko izan grabatzen, bai. Oso, zer aurkitu dezakegu laugarren diska honetan? Beno, itzengo eta aurrekoarekin alderatuz, aurrekoa rockeroa zen, hau kantautore disko bat da. Zer aurkitu dezakegu? Bueno, kantuak, gitarra eta ahotsaz. Estilo aldetik, bueno, denok bezala ez zait gustatzen asko definitzea estilo aldetik musika. Baina nik esango nuke folk rock, bide hortan doala, eta esperimentaziorako leku asko utzi dut. Aipatu duzu, agian berrikuntza izan duzula disko honetan beste aurreko diskekiko alderatu, zeintzuk dira zuk proposatu dituzun aldaketak, nola burutu dituzu, nola garatu duzu zure burua musikalki edo? Aurreko diskoa zen genero disko bat esan ezagun, nire nun rock and roll disko bat egin, eta hori egin nun. Hontan ez duen estilo aldetik, musika estilo aldetik, olako etiketari jarri diskoakin aurretik. Kantuak ateratzen joan dira, eta bai izan da erdian natura, bai izan da erdian eguna eta bere liurak, eta gaua eta bere mamuak baita ere. Saiatu naiz
Gauza simple eta lausoak sartzen, baina baita ere gure alde ilunaren erokeria, erotasuna, eta saiatu naiz orekatzen, esan dezagun, diskoaren alde eguneko aldea eta gaueko aldea. Horregatik baita ere, erabaki genuen irailak 21 ateratzea. Hau da, ekinozioaren eguna, hau da, egunak eta gauak berdin irauten duten eguna. Eta udatik udazkenera pasa egiten dugun eguna ere. Hori da, baitaren. Zenbat abesti aurkitu ditzakegu diskoan? 9 abesti daude eta bilatzen duranentzat beste sorpresatxo bat. Zertan aurkitu duzu inspirazioa letrak idazteko, azkeneko 5 urte hauetan pentsatzen dut gaiek askorako eman dutela, ez? Bai, letrak dira bizipenak eta kurrentziak. Batez ere, natura inguruan, mendialdean pasa dituan ordu luzeetan inguruan ikusitako gauzak, eta bertatik hiriko gauzei buruz egindako erreflexioak eta. Nola ikusten duzu gaur egungo musika mundua? Zure, esperientzia pertsonaletik, edo egia esan azkeneko hamarkada hauetan ez pixkat aldaketa handiak egoten ari dira musika munduan. Bai publiko aldetik, ez dakit. Musika aldetik oso ondo. Nik uste talde asko daude, bakarlari asko daude. Bakarlariak bida, nik bakarlari gisa hasi nintzenean ez dago nahi beste jende. Olako belaunaldi galdu bat bezala geunden, aurreko bakarlaria handien ondoren gutxi geunden, gitarra hartu eta gure kantuak botatzen genituztenak, eta orain berriro hasi da jende asko bere gitarrarekin gauzak esan ez, eta estilo aldetik nik uste aniztasun handia dagoela eta aberastasun handia. Publiko aldetik gauzak okertu dira. Ni musikan hasi nintzanean, askoz jende gehiago baten zen kontzertutara, eta baita ere egia da orain askoz aukera gehiago dagoela. Asteburu batean, hiri batean, Iruña bezalako hiri batean, Donostia bezalako hiri batean, kontzertu asko daude eta zaila da denetan jendea egotea. Aztuta neukan, bestalde diskoan horre euskal musikako, ez dakite, mitiko batzuen inspirazioa ere aurkitu duzu? Bai. Noski Mikel Laboa hor dago, bere alde sinplean, esan dezagun, soilean, eta baita ere, batez ere, izango nuke, bere alde abstrakto eta bortitza eta erotasunaren aldean hor dago. Eredu izan da Mikel Laboan, disko hau egiterakoan. Naiz eta agian estilo aldetik batutan ez iruditu, rock and rollare sartu dut kantuetan, baina bere eredu hor egon da, ez bakarrik hori, askotan bere argazkia auki dut etxean ordenak aioan aldamenean, eta kantuak egiten ninduela behiratzen nion, azarpegi jartzen zuen, eta, Beraz, Mikel Laboa bezalako abeslariak eredu bezala hartzen dituzu zure musikaren oinarrian? Bai. Mikel Laboa besteren materia, eta aipatzen dizut hori irakurri udalako. Mikel Laboa niretzat izan da, bezakit, guztet, ia denontzat aitona bezala, hau da, beti hor egondan norbait. Beti guatzen Mikel Laboa hor egondala beti. Eta beti ikasi ditu bere kantuak, baina ez dut behin ez duki martxan zegoenean naiz jarraitzaile zutxua izan, baina beti hortzen. Eta azkenan eragina oso barrura sartu da nik uste. Aurkezpenetan arituko zara datozen asteetan, ez eta gainera ustut Euskal Herriko txoko desberdinetatik ez arituko zarela. Bai. Estreno mundiala datorren asteazkenean egingo dugu, Iruñan, Katakaraka aretoan, liburu dendan, 7etan datorren asteazkena, irailak 27. Gero, hemen dokat txulta. Irailak 30ean, larunbata luz hon izango naiz, han bakearen artista hauek egingo duten elkarretaratzea edo festa, egun guztiko ekitaldi bat antolatuko dute, talde asko ingo dira, eta bertan izango naiz, ni 3:30 hasiko naiz eta jaialdia ordu 2etan hasten da. Urriak 7an larunbata, Baionan gaude, Kalostrapen, urriak 13, ostirala Bonberenean Tolosan, urriak 19 osteguna, Hernaniko Biteri kulturetxean, eta mendi gutxira beste batzuk zehaztuko ditugu.
Beraz, kontzertu gehiago ikusteko aukera egonen da ere, ez? Aurkezpenak eta gero. Oso ondo, Xabi. Bueno, pentsatzen dut pozik honen zarela eta alai. Ateratako laugarren diskonekin balorazio ona egiten duzu. Bai, batez ere erditze luzea izan dalako eta orain, bueno, holako liberazio txiki bat sentitzen dut. Bueno, estreinaldia oraindikan ez duzu egin, baina hala ere pentsatzen dut ezagunei, senitartekoei emanen zeniela aukera diskoa entzuteko zer esan dizute. Beno, orokorrean gustatu zaie, batzuk bigarren entzunaldi bat behar izan dute, pixkat ondo ulertzeko zer zegoen barruan, ez da agian ohiko disko bat, badira gauza bereziak, baina orokorrean oso jendeak oso ondartu du. Oso ondo. Bueno, gu ere esperan egonen gara eta ikusiko dugu zer iruditzen zegoen guri ere. Eskerrik asko. Mi esker, Xabi, ongi izan eta zorte on laugarren diskoarekin. Eskerrik asko. Zula ezazue adarrok zapaia, zerua urratuz gora, gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Zula ezazue adarrok zapaia, zerua urratuz gora, gora, gora trabarik gabe, gora trabarik gabe. Altxapurua, luza lepoa, ireki bularra, ireki irten bihotza egan libre, libre. Altxapurua, luza lepoa, ireki bularra, ireki irten bihotza